gobernu bazkiden harremana mikaztua dagoenik? Gipuzkoako gobernuan eta baita Euskal Herriaren zati honetan, ez da, AJ eta PS Euskadiko Ezkerraren arteko desenkontruak eta beraien arteko deskalifikazioak eguneroko ogi bilatu direla iruditzen zait. Uste dut konfrontazio politikatik kolaborazio politikara pasa beharra dagoela, eta guk bai batari eta bai besteari gonbite hori egingo diegu berriro ere. Eta berriro ere diot, hain zuzen ere gogoratzen baduzu 2023 urtean hauteskundeak irabazi genituen gau hartan, nik neuk luzatu bainien beraiei eskua beste mota bateko gobernantza aurrera eraman genezan. Ez zuten erantzun ere egin. Orduan argi esan genuen PNV eta PSren arteko eredua agortua zegoela, eta gainera, beraien postuak, beraien boterea mantentzeko PP sartu zuten ekuazio hartan, ez da? Guk berriro ere berretsi egin nahi dugu konfrontazio politikatik, kolaborazio politikara pasa gaitezen Euskal Herria Bilduren eskua luzatuta dago. Atzo Arnaldo Otegik ere esan zuen mokoka ibilarren gobernuan bizirauteko aliantzak egin dituztela EAJak eta PSek, aipatzen zenuen, Gipuzkoako Foru Aldundiare horren adibidea dela, baina lan egiteko garaian, demagun, batzuekin kirolei buruz hitz egiteko, eskola kirolari buruz hitz egiteko, bestekin hitz egiteko gasunaz, tributuez hitz egiteko, horren aldea nabaritzen da, ezberdina izaten da, zerbait EAJarekin ala PSrekin landu behar izaten denean? Gaiaren arabera ere izaten da, ez da, kontuan izan beraiek iaia ezertan ez daudela azken bolara honetan ados, aiesaite izan da, Pasaiko portua izan da, etxe bizitzen inguruko nolabaiteko eztabaida antzua, eta antzua diot, besteak beste eztabaida izan dalako nortzegoen argazki batean edo norena zen titularra, ez da, eta horren erantzuna izan da, ez dakin nork, ez dakin hori eskatu ziola argazkia. Etxe bizitza gaur egun, bai Gipuzkoako eta bai Euskal Herri osoko herritarrentzat oso gai vitala da, ez da? Beraien bizitza proiektuak horren baitan baitaude kasu askotan, eta era honetako eztabaidan aritzea benetako politika publikoak eta gainera azkartasunez martxan jarri beharrean benetan iruditzen zait agortutako eredu baten nolabaiteko zantzua dela. Hala ere, norbaitekin edota esparruzatzen batean sentitzen duzu lanketa horietan jarrera proaktibo edo langiro osasuntsuagoa dagoenik? Esaten dizut gaiaren arabera, adibidez Pasaiko portuaren inguruan adostasun puntu batera iritsi ginen Eusko Alderdi Jeltzalearekin, aiesa egiteren kasuan Alderdi Sozialistarekin iritsi ginen bezala, ez da? Baina nik uste dut kasu konkretuetan adostasunetara iristetik harago gaur egun eta 21. mendeak bere lehen laurdena ere bete du, ez da? Eta beste gobernantza modu batzuk behar ditugula. Hitzetik hortzera darabilte gobernantza kolaboratiboa, eta gobernantza kolaboratiboa akordio puntualetatik harago dagoen beste zerbait da, ez da. Herritarrak ere zentroan jarriko dituena, herritarrei ere 4 urtetik behin baino gehiagotan galde egingo diena. Uste dut politika egiteko moduak aldatu behar dituztela, urte gehiagiz egin dutela politika erabatera, eta uste dut, jakin behar dutela, aman komunean lan egin behar balin badugu edo kolaborazioan aritu behar balin badugu denok, eta Euskal Herria Bilduk hori oso argi daki, utzi beharko dugula zerbait bazter, baina beraiek ere utzi beharko dutela bazter, bai jarrera eta bai hain zuzen ere aurrera eraman nahiko luketen hori akordio horren mesedetan. Aipatu nahiko nuke zehazki, Aiesa enpresaren bueltako kalapita, PSek ala EH Bilduk eskatu zuten Kutxa Fundazioak honen erosketan parte hartzea, Podemos eta Eusko Alderdi Jeltzaleak ezetz, zergaitik izan beharko luke Kutxa Fundazioak parte hartzea Aiesaren erosketan? Begira, nik esango dizut Euskal Herria Bilduk zergatik egin zuen Aiesa ITP operazioaren alde. Ongi dakizun bezala, behin baina gehiagotan errepikatu dugulako Euskal Herria Bilduk uste du politika ekonomiko eta industrialetan esku hartu behar duela administrazioak. Are gehiago, zailtasunak dituzten enpresei begiratzen balin badiegu, eta bai errotzeari begira, eta baita talentua geurean geratzeari begira. Eta hori da aspalditik esan eta azpimarratu dugun gauza bat. Aiesa iteren kasuan, prozesua luzea da, Ibermatika Gipuzkoan sortu, Gipuzkoan errotu zen,
eta operazio, kaltegarri baten ostean galdu egin zen, ez? Eta iruditzen zaigu orain badala momentua, izan daitekela momentua berroneratzeko egoera, eta aiesa egite berriz ere Gipuzkoan errotu, baina errotzeaz aparte Gipuzkoak aiesa egiteren inguruan erabakiak hartzeko. Uste dut badugula egoera konplexu xamar bat azken denbora hauetan. Behin eta berriro errepikatu dudanik batzar nagusietan, eta beti, erantzuna izaten da ondo goaz. Baina Gipuzkoako industriak baditu arduratzeko zantzu batzuk. Barne produktu gordina industriarekiko 8% jaitsi da, azkeneko 25 urteotan, eta Gipuzkoarentzat industria Euskal Herriarentzat bezala zutabe oso garrantzitsu bat izan da, besteak beste kalitatezko enplegua, eta besteak beste kalitatezko, soldatak karri dizkigulako, eta horrek eragina handia izan duelako gure ongizatearen baitan. Gauzak aldatzen ari dira, ez gera irla bat, eta Europako herrialde aurreratuenetan ere horren beste gertatzen ari da. Baina uste dut oso adi ibili behar dugula terziarizazioarekin alde batetik. Eta beste alde batetik, zerbitzuen nola baita esateko kutxa handi horretan ere edo zerbitzu aurreratuak garrantzia izan behar dutela. Aiesaren kasuan iruditzen zaigu zerbitzu teknologiko digital aurreratuak aurrera eramateko aukerak daudela, hemen errotuak, eta horrek gainera ematen digula herri bezala soberania teknologiko eta digital bat beharrezkoa duguna. Horiek dana kontutan hartuta esan dio Euskal Herria Bilduk baietz aiesa iteri. Zer gertatu da beste alde batetik, zergatik Kutxabankek eta BBKak baietz esan duten eta Kutxa Fundazioak ezetz, zergatik Jauregi sailburuak sutsuki defendatu duen eta gainera esaten duen Jaurlaritzaren 2030 planarekin erabat lerrotua dagoela, estrategikoa dela, etorkizunekoa dela, zergatik esaten du beste horren beste Mikel Torresek, eta zergatik esaten du kontrakoa Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzaleak, horiek guztiak beraiek galdetu beharko dizkiezu. Eta beraiek izango dira erantzule gainera, beraien isiltasunez, eta beraiek esandako ez. Esandakoak espaldin badira horrela, eta hor daukaten eztabaida horretan zerbait baldin badago guk ez dakiguna, beraiek izan beharko dute erantzule. Gure arrazoiak hoietxek dira. Ezin da talentu hitzetik hortzera ahoan eduki eta ez ordaindu eta joaten utzi, ezin da aurrera gatua izan daiteken teknologia bat galtzen utzi, gure esku hartzea eta gure politika industrial proaktiboa esaten dugunean horixe da esaten ari garena. Esaterako gaur ganantzia atari digitalean aipatzen dena da, aiesaren balioak 125 egin duela bera, eta arrisku handietako bat badela, softwarea zaharkitua gelditu daitekela, gaur egun adimen artifizialaren ondorioz, lan hori ordezkatu egin daitekela. Ez dakit, arrisku hau nola ikusten duzu? Arrisku eta irabazien arteko oreka beti da zalantzagarria era honetako operazio batean, eta zalantzari gabe, aiesaren kasuan, ez da bakarrik Gipuzkoan errotzea eta Euskal Herriko tankera honetako enpresa handia izateaz aparte, ez galtzen uztea, ez da, eta Gipuzkoak hor erabakitzeko gaitasuna izatea. Nik uste dut aiesa egitek ere behar duela bultzada bat punta-puntako zerbitzuak eskaini ditzan, eta punta-puntako zerbitzu horietan, lehiakorra izan dadin, aurrez aurre ditugun beste erronka batzuren aurrean. Uste dut posible dela, eta ez genukela aukera galtzen utzi behar. Beste arrisku bat ere izan daiteke akaso une honetan Tubos Reunidos enpresak bizi duena, enplegu erregulazio espediente aurkeztu dute, eta enpresak daukan zor osotik 113 milioi euro sepiri dagozkio, pandemia garaian emandako bultzada, orain, galga bilakatu da, ez dakit zer egin beharko litzateke. Aiaraldea, ezkerraldea bezala, eta tarte batean oarsoaldea bezala, beti alde batera utzitako eskualdeak izan dira. Euskal Herria Bilduk bere garaian aiaralderako plan estrategiko bat abian jargen duen Eusko Legebiltzarrean, baina hortik aurrera urratsak ez dira eman, eta errepikatu egiten da zuzen ere aiaraldeak dituen, gabezia asko, ez da, eta orain Tubos Reunidos buruz ari gara, baina Guardian Beira enpresa izan zen, eta beste batzuk izan dira.
iruditzen zait, Tubos Reunidosi gertatu zaiona izan dela Euskal Herria ez dela irla bat, eta badagoela munduan tirano bat Trump izena duena, eta haren arantzelek sekulako kaltea egin diotela, ezta. Ikusi behar dugu estrategikoki herri honek zer behar duen, eta zertan indar egin behar duen, eta Tubos Reunidos herri honentzako estrategikoa izan balin bada, estrategikoa izaten jarraitu dezan, zer nolako politika publikoak egin behar ditugun, hau beste kasu bat izan liteke, ezta. Ongi aztertu eta ikusi, eta ze etorkizun izan dezaken bideratu edo berbideratu presiso baldin bada. Eta kaso enpresarentzako soluzietako bat izan liteke sepik daukan zor hori barkatzea Valentziagan apur bat egin zuen bezala? Izan daiteke beti zorrak barkatzeak erraztu egiten ditu gauzak, ezta, baina zorrak barkatzetik arago, nik uste dut ongi aztertu behar dela aiaraldeak ze behar duen, Tubos Reunidosek zer ekarpen egiten dion aiaraldeari, eta Tubos Reunidosek etorkizunean ze emari izan dezaken. Azpimarratu duzu, industria arloan barne produktu gordinak 8%ko beherakada izan duela, ezagite Euskal Herri mailako beste adibide bat ere bada Metal Group, hartzeko dunen lehiaketa iragarri duela, Volkswagenek eskaerak Txinara eramango dituelako. Ezagit, egoera horretan, industriaren galera nola aldaiteke konpentsatu, nola egin altzaio honi aurre, jakinikan Txinan, merkeago saltzen dutela eta horren ondoriz joaten direla. Nik uste dute elkarrizketa nazional bat, edo elkarrizketa zabal bat eta sakon bat behar dela gai honen inguruan, ez? Ez dakit, joan dan astean amaieran adegi ere kaleratu zen eta esan zuen, ez da, bazeudela, arduratzeko zantzuak. Egia da, normalean ekonomia ikutzen duten gai hauetan guztietan katastrofismoa ez dela oso bide lagun ona izaten, beldurrak egoera batzuk sortzen dituelako, baina adegik hau orain baino lehenago era esana zuen erreakzio beharra, ezta? Eta erreakzio behar hori nik uste dut politika kolaboratiboen bidez egin behar dela lehen esan ditudan bezala, ez da. Elkarra hartu eta ikusi herri honek zer behar du estrategikoki, nola erantzun genezaioke munduak jartzen digun egoera honi, ez da. Uste dut herri honek beste momentu larri edo beste erronka handiak izan dituen momentutan jakinduela erantzuten, ez da. Eta jakinduela erantzuten eta jakinduela munduko herrialde aurreratuenen pare egoten, baina uste dut bakoitzak berean aritu beharrean badirela zenbait gai, eta bat da industria eta bat da herri honen zutabe garrantzitsu eta ekonomiaren eta ongizatearen zutabe garrantzitsu hori izan denaren baitan, eseri, adostu, aztertu eta zen neurri hartu behar diran erabakitzea. Horretarako ez dakit lagungarri izango den politika gintzan zer nolako testu ingurua dagoen, hauteskundeak izan dira berriki Espainiar estatuko hainbat txokotan, nabaritzen duzu batzar nagusietan, ala udalerrietan aurre kanpaina giroa dagoenik? Batzuk hasi dute beraien aurre kanpaina, ez da? Besteak beste alkateak aldatu dituzte eta alkate horien promozioa egiten ari dira eta Donostia zari naiz. Edozein kasutan ikuste dut honetan oso serio izan behar dela, ez da? Nik beti esaten dut, 4 urtero kontratu egiten dugu herritarrekin eta kontratu hori bete egin behar da. Eta gu erakundeetan gaude kontratu hori betetzeko. Eta 2 urte lehenago hasten bagera beste gauza batzutan pentsatzen, uste dut kontratu hori betetzeko zailtasunak daudela. Herri honek beharra handiak ditu. Gipuzkoari begiratzen balin badiogu, industria hitz egin dugu, baina zaintzaren inguruan uste dut erabaki oso potoloak daudela hartzeko. Gipuzkoatik bakarrik hartuko ez ditugunak seguru aski, baina joan den ostegun larun batean zerbitzu sozialen inguruko ponentzia bat egiteko proposamena egin dugu legebiltzarrean, Nerea Kortajarrenak aurrera eraman duena, eta ezazkoa eman diotez. Uste dut badela gai bat behar duena guzion ekarria eta guzion emaria, ez da, badakigulako demografikoki aurrez aurre ze egoera izango dugun eta ze zaintza behar izango dituen herri honek, baina hortik arago guk uste dugulako edozein personak bere bizitzan zehar zaintza beharrak balin baditu erantzun egin behar zaizkiola, eta gizartearen beste hanketako bat dela hori, ezta? Eta hori bezala hitz egin dezakegu, herri honek dituen beste zenbait erronkez, ez da izan daiteke euskara bera, izan daiteke kultura bera, izan daitezke 11 erronka, ez da? Uste dut gai horiei guztiei, transizio klimatikoa nola ez, uste dut baditugula erronka berriak galdera
berriak mai gainean pausatzen dizkigutenak eta erantzun berrituak behar dituztenak eta baditugula betiko erronkak, bueno, aldatzen joaten direnak eta egokitzen joan behar ditugunak, ezta? Eta uste dut, gobernantza berri hori esaten dudanean, mai gainean jartzen dudan beste ale bat da, gauzak bestera batera egiteko parada hartu beharko genukeela. Horre, aipatu ditugu gobernu bazkiek talka ala aurre kanpaina giro hau. Honek ez du politikagintzarekiko sinesgarritasuna krisi batean kokatzen? Nik uste dut politikagintza azkeneko urteetan nahiko sinesgarritasun falta handiarekin dagoela, eta zentzu horretan esango nizuke, Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian ere bai, nahikoa ongi eusten diogula gauzak alik eta serioen egiteari, eta ez ditugula ikusten adibidez, Espainiako estatuan ikusten diren hainbat kalapita eta bar. Edozein kasutan, edozein kasutan gainera politikatik herritarrei erantzunak ematen ez balin bazaizkie, eta esaten ditugun horiek titular hutsetan geratzen balin badira, beti egongo da politika desprestigiatuta. Politikan gaude herritarrei, gure kideei, erantzunak emateko. Lurralde bat dituen erronkei erantzunak emateko. Horretara etorri gara gu behintzat politikara. Eta kontuan izateko herritar bakoitzak, herri honetako edo lurralde honetako herritar bakoitzak dagoen tokitik egunero aurrera ateratzen duela herria. Eta gu gaudela, hain zuzen ere, lan horri gure eskua luzatzeko eta elkarrekin lan hori egiteko. Eta hori egiten ez dugun bitartean egingo da desprestigiatu eta gainera mezu sinpleak luzatzen dituzten batez ere ultraeskuinak, ikusten ari gara bai Europan, eta bai Espainian, agian Espainian badauzka bere izgarri batzuk nire ustez azpimarratu genitzakeenak, ezta, zer nolako gorakada egingo duten. Uste dut ezkerretik, eta gure kasuan soberanismotik, eta herri bezala garen honetik, eta nazio izan nahi dugun honetik, eta erabaki egin nahi dugun honetik, alternatibak eskaini behar dizkiogula herri honi. Badauzkagu erantzunak, badauzkagu alternatibak, dandanak ez dauzkagu, hor kokatuko nuke momentu honetan Euskal Herria bildu egiten ari den nazio elkarrizketa ere, ezta? Ehunka eta ehunka eragilerekin, ehunka eta ehunka pertsonekin biltzen ari gera. Sekulako ekarpenak egiten ari zaizkigun eragileekin biltzen ari gera. Gauzak oso argi dituzten pertsonekin elkartzen ari gara, asko ikasten ari gara, eta guk aldegun tamainan ere gai ezberdinen inguruan Euskal Herria bilduk zer mai gaineratzen duen, nola egin genezaken elkar lan hori ari gera lantzen, ezta? Eta uste dut badala modu interesgarri bat, herri hau egunero aurrera ateratzen duten eta dugun guztion artean elkarlan bat egiteko. Zu kazetaria zara, orain artean, zure ibilbide profesionalean ikusi izan duzu noizbait politikagintzan maila honetan? Ez, nik kazetarian nintzenean, zu xerita zauden aulki hortan eseritzen nintzen, eta badinituen zantzu batzuk, inoiz, informazio batzuk ere bai, ezta, baina ez nuen ezagutzen, orain ezagutzen dudan bezala, eman dizkiten poz eta decepzioekin. Eta ez dakit zerrendatu dituzu, egin behar ezberdinak, ikusita egin behar horiek daudela, eta horre zalaparta giroa baldin bago, ez dakit, pentsa daitekena agian kezkarako ikuspuntu bat izan daiteke, herritarrak hasiko dela batean sinisten teknokrazia batean eta kudeatzaile batean, kolorerik gabeko kudeatzaile batean? Nik ez dakit nola pentsatu dezaketen hori herritarrek, niretzako politika ez da neutroa, nik uste dut herritar bakoitzak egunero hartzen duen erabaki bakoitzak erabaki politiko bat duela atzean, ez da? Orduan, niri koste egiten zait hori ikustea. Nik bai pentsatzen dudana da, herritarrei eman behar zaiela ziurtasuna, ziurgabetasunaren tokian. Eta egunero gertatzen ari zaigu, ez orain adibidez, arazo konplexu eta kontsentsua zuen baten inguruan, adibidez, atxilotzen diren pertsonen nongotasuna ezagutu behar dugun edo ez. Ikusten dudana da ziurtasuna eman beharrean ziurgabetasuna ematen ari gerala, eta arazo konplexu bati berriz ere
PNV eta PSek arinkeriazko jarrera erakutsi diotela, ezta? Arinkeriazkoa ezberdina beraien artean, alderdi barruan ere ezberdina. Orduan uste dut gauzak egin behar direla, ezainbeste titular baterako, ezainbeste momentu batean, etekin politikoa emango dizulakoan, bezik eta herritarrei segurtasunak emateko, herritarrei bizi baldintza egokiak emateko, eta beraien bizitza proiektuak aurrera emateko. Bestela, herritarrei desafekzioa sortuko zaie, sortzen ari zaien bezala, ezta? Herritarrei erantzunak ematera, etorri gera ona, eta herritarrei erantzunak ematera beraiekin batera. Hau da, gu ez gera Delfoseko orakuloa. Guk behar ditugu herritarrak eta herritarrak eskuz esku hartuta egin behar dugu eta eraiki behar dugu herri honen etorkizuna. Ez dakit, egia azken 48 orduko kontu izan dela, ez dakit ere nola definitu daiteke, baina Gabriel Rufianen bueltan ere sortu da batasunaren ideia bat, ezkarraren bueltan, ipatu duzun ultraeskuinari aurre egiteko, eta hor, jada, EH Bildu errezeala benegak ez dute oso ongi ikusi hau, zuk nola ikusten duzu hau? Nik ikusten dudana da aspaldian Euskal Herria Bildukai honen inguruan esandakoa azpimarratutakoa eta gure kongresuaren ebazpena izan zena, ezta? Guk uste dugu, herri bezala aurkeztu gaitezken hauteskundeetan adibidez, Espainiako estatua kasuan edo Europako hauteskundeetan herri bezala aurkezteak kokatzen gaituela hauteskunde ezagitia plebiscitario batzuen tokian edo, ezta? Eta horrela luzatu diogu behin eta berriro eskua Eusko Alderdi Jeltzaleari elkarrekin egin behar dugulakoan. Eta guretzat hain da garrantzitsua, gure kongresuko ebazpenera ere eraman genduela. Rufiane buruz galetu didazunez, azken ordutan entzun ditudanak eta irakurri ditudanak kontutan hartuta gehiago iruditu zait, alde bakarreko kontu bat izan dela, agian mai gainera ekarri dezakena, nolabaiteko eztabaida intelektual interesgarria izan daitekeena, ezta? Baina Euskal Herria Bilduk zentzu horretan gauzak erabakiak dauzka eta proposatua eta gure kongresura ebazpen gisara jasoa ere bai. Eta herri bezala aurkeztekotan, horre Eusko Alderdi Jeltzaleari eskua luzatuta, horrek konfiantza ariketa bat eskatzen du, jakinikan, gaur egun Eusko Alderdi Jeltzaleak daukan kudeak eta hori, EH Bildu kritikatu egiten du. Ezakit, bateragarriak dira bi hauek? Nik uste dut herri bezala badauzkagula komunean sustituzioa geratzen da nitz hori, ezta? Herri bezala badauzkagula elkargune ugari Euskal Herria Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta gero dauzkagula gauza ezberdin asko. Nik uste dut Espainiako kongresurako adibidez, eta hau ere behin gehiagotan esan dugu, ezta? Oinarrizko minimo batzun baitako akordio bat egin genezakela. Horren lekuko da adibidez, oinarri eta printzipioen, estatus berri baten oinarri eta printzipioen akordio eta oinarriak adostu genituela Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk, beraz posible da akordio mardul eta garrantzitsu bat izan zen ura, ezta? Eta orduan gauza batzutan ados gaudela eta ados gauden gauza horietan herri bezala aurrera egin genezakela. Gero badakigu beste zenbait gauzetan ez gaudela ados, baina nik uste dut oso ongi ezarri daitekela. Orain ezartzen dena, baina asko zero hobeto gainera, hontan ados gaude, hontan aurrera egingo dugu, eta ezberdin garen horretan, xestrari gabe eta deskalifikaziorik gabe eta desgobernurik gabe egin dezagun bide bat, ezta? Horregatik esaten dizun lehen konfrontaziotik kooperazio politikak egitera pasa behar dugula. Eta ezberdintasuna ez da kooperaziorako ataka bat, zailtasuna izan daiteke, baina ez da ataka bat. Badakigu zer nahi dugun herri bezala, nazio bat nahi dugu, erabakitzeko eskubidea izatea duen nazio bat nahi dugu, erabakitzea gure gaien inguruan, orain ere badira 1000 kontu, nork erabaki behar duen Madrilek, guk baditugu 1000 kontu oso argi daukagunak, guk guretik, txikitik, gertutik, asko zere hobeto erabakiko ditugunak, sozialki eta ekonomikoki, asko zere hobeto erabakiko ditugunak, eta horretan ados gauden heinean egin dezagun horretan ados, eta egongo dira beste gauza batzuk, beste modu batera artikulatu beharko ditugunak. Hausnartuko dugu, ondorengo minutuetan ere kooperazioaren ideia horietaz, Maialen Iriarte EH Bilduko bozeramaileak Gipuzkoako Batzar Nagusietan, eskerrik asko, goiz honetan gurera harturatzeagatik. Mila esker zuei, eskerrik asko. Informazioaren aria.